Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak. Otsailak 27 dugu gaurko asteartea eta zer edukiko dugu gaur, alde batetik merkatu txikiaren eskaintza berriak, lan eskaintza berriak eta bestalde bi elkarrizketa. Orain dela 2 aste Ekail Lersundi gaztearen heriotzaren berria izan genuen, berri latz hori eta gaur hori dela eta Krisaldis Euskal Herria erakundetik Edurne Kots izango dugu gaiaren inguruan aritzeko. Ondoren Amaia Dominguez izango dugu aurkantari txapelketaren antolatzailea, martxoaren 3an beran lehiaketa hasiko da eta xehetasun guztiak emango dizkigu. Eta amaitzeko kiriketan atalean, 78ko Sanferminak gogoan erakundeak, herri ekimenak, pasaden astean jardunaldi ezberdinak antolatu zituzten 3 zehatz-mehatz, eta gaur horietako bat emitituko dugu. Baina lehendabiziz, has gaitezen egunero egiten dugun moduan gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 380 urtean gertatu zen. Erromako Inperioko Teodosio lehenengoa enperadoreak Tesalonikako ediktua dekretatu zuen. Katolizismoa Erromatar Inperioko erlijio ofizialean bihurtuz. 1904 urtean beste gertakari bat eman zen. Baikal aintzirako ur izoztuen gainean errusiarrek trenbide bat eraikitzen bukatu zuten. Egunero bezala azter ditzagun gaurko titular nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Otsailak 28 ditu gaur eta honako albiste hauek utzi dizkigu gaurko egunak. Politika kontuekin hasteko Laura Perezek salatu du etikoki gaitzesgarria dela aldugutik kanporatu izana. Perezen ustez alderdiaren estatuko berme batzordeak du azken hitza. Enrique Goyi, Nafarroako Kutxako zuzendari nagusi ohia Espainiako Kongresuan izango da gaur, aurrezki kutxa horren desagerketaren inguruan azalpenak ematen. Eta gaur Madrilen ere abiadura handiko trenaren etorkizuna zein izanen den aztertzeko batzordea izango da. Manu Ayerdi eta Inigo de la Serna batzartuko dira bertan. Eta honekin lotuta, Sakana trenaren alde plataformak eta sustrai erakuntzak alegazioak aurkeztuko dituzte Espainiak Nafarroan duen ordezkaritzan. Aurrera eginez albisteekin, pobrezia larria erdira murrizteko konpromiso hartu du Lauko gobernuak. Gizarteratze plan berriaren arabera lana emanen diete, errenta bermatua jasotzen dutenei langabezian 2 urte egin aurretik. Eta hitzarmen ekonomikoaren berri emateko jardunaldi bat eginen da ostiralean, goizeko 9:00 arratsaldeko 1:30 arte Baluarten. Hurrengo maiatzaren 7an hasiko da Indargorriko 11 kideren aurkako epaiketa. Fiskaltzak 2 urteko kartzela zigorra eskatu du haietako bakoitzarentzat talde kriminal bateko kide izatea leporatuta. Eta albisteekin bukatzeko, sormen lanari balio handiagoa emateko, Sanfermietako kartel lehiaketan zirriborroak aurkeztu eta azaltzeko fase bat txertatu du Iruñako udalak. Jarraitu ezagun gaurko agendarekin. Gaur eta otsailaren 28 arte, Iruñako 20 taberna ezberdin ardoa eta hamburguesen ibilbidean hartuko dute parte. Ekitaldi gastronomiko bat izango da ardo txuri eta hamburguesa bereziak dastatzeko. Baluarte jauregian gaur arratsaldeko 8etan biola eta piano errezitaldia Isabel Villanueva eta François Dumonten eskutik. Bihar arratsaldeko 7etan Ingurumen Hezkuntzako Museoan hitzaldia euskeraz, landariak lantzen izenburuarekin, sarrera librea da. Ostegunean arratsaldeko 7:30 Hiru Errege hotelean Jazz and Music Experience kontzertu zikloa jarraitu egingo du. Terela Strings and Sons taldeak bere musika eskainiko dute ostegun honetan eta doakoa da.
Ostiralean arratsaldeko 6etan Itaroa merkataritza gunean eskulanak Eba gomarekin ikasten egiteko tailerra emango da, doakoa. Eta ostiralean gaueko 10etan Zentral Kafe antzokian Enrique San Franciscok bakarrizketa egingo du. Sarrerak 14 euro balio du. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donesteben.